Urbilagoren udazkeneko azoka honetan, 650 Usurbil biziotarrak aurkeztuko ditugu. Dakizuen bezala, iaz jarri genituen martxan, bi helburuekin, batetik Usurbilko ekoizleen eta kultur sortzaileen lanak ezagutaraztea, eta bestetik herriko saltokietako erosketak bultzatzea. Lehenengo urteko balorazioa positiboa izan zen, 94 ekoizle eta sortzaile eta Urbilagoko 18 saltokik parte hartu zutelako, guztira 90 otar banatu genituen. Eta aurten ere errepikatzea erabaki du. 650 Usurbil bizi otaren ezaugarri nabarmenetako bat elkarlana da. Otarren antolaketa elkarlanean oinarritzen dela. Bultzatzailetatik hasita Urbilago, kulturgunea eta udala. Eta otarren osaketarekin jarraituta abenduaren 30ean udarren ikastolako ikasleek osatuko dituzte otarrak. Hurrengo gunean 31ean banatu ahal izateko. Nire ondoan ditut Urbilagoko eta kulturguneko ordezkaria, zitea, beraiek emango dizkigute otarren inguruko xehetasun gehiago. Kaixo, egunon. Usurbilgo sortzaileen, ekoizleen, produktoren, ekoizpena hemen ikusgai. Musikariak, idazleak, baserritarrak, sagardogileak, kulturgileak, ekoizle guzti horien lanarekin osatutako 100 otar eder prestatuko ditugu aurten ere. Eskuekin eta buruarekin egindako lanen uzta hemen bildu Usurbilgo ekoizleena, sortzaileena eta 100 otar eder prestatu ditu Urbilagok. Bihartik, abenduaren 4tik, abenduaren 30era, Usurbilgo denda txikietan erosketak egiten dituzte herritar eta bezeroen artean zozketa batean parte hartzeko. Beraz, zozketa hori bihar jarriko dugu martxan. Abenduaren 30ean egingo dugu zozketa. Saltoki bakoitzean 4-5 otar eder zozketatuko dira. Eta 30ean bertan, saltoki bakoitzeko dendariak zozketa horretan sarituak izan direnekin harremanetan jarriko dira. Esateko, etor daitezen otar eder hori jasotzera abenduaren 31ean, urteko azken egunean, eguerdian ordu batean. Urbilagoren saltoki hauetan egingo da Usurbil 650 Usurbil bizi gabonetako otarraren zozketa, eta Usurbilgo saltoki eta denda horiek dira zozketa honetan parte hartuko dutenak: Aizpurua okindegia, Alkartasuna Usurbilgo baserritarren kooperatiba, Ane ilapaindegia, Arruti arategia, Arzabal baserri jatetxea, Enar estetika, Esnaola janari denda, Intza ilapaindegia, Iratze natur denda, Laukote, Laurok, Lizardi liburu denda, Lurda, Ni ilapaindegia, Opil goxo, Otar goxo eta Usurbil optika. Usurbilgo saltoki txiki guzti horietan beraz, zozketa hau 650 Usurbil bizi gaboneko otarraren zozketa eder hau bihartik martxan abenduaren 30. Erosi bertakoa, bertatik bertara, Usurbilgo dendak ere, Usurbilgo ondarearen parte izaten jarraitu dezaten, eta Usurbilgo historia idazten jarrai dezagun Usurbilgo denda txikiak bertan direla. Otar honetan, Usurbilgo 29 sortzaile eta ekoizle parte hartu dute. Beraien produktu batzuk hemen dituzue ikusgai, eta hauek izango dira otarretan izango ditugunak.
19 kultur sortzaile ezberdinek parte hartu dute, kulturgunearen laguntzaz eta ideiaren bultzadaz, disiplina artekotasuna bilatu dugu eta horregaitik idazleak, moda diseinatzaileak, musikariak eta hainbat artisauen produktuen aukera izango duzue bertan. Eta 10 ekoizleren produktuak. Jakiz eta sagardoz hornituko dizkigute gure otarrak. Otar zoragarriak izango dira eta lortu nahi badituzue pasa hurbilagoko denda eta establizimendu ezberdinetatik eta bertan zozketan parte hartzeko aukera izango duzue. Beraz ez galdu aukera eta sorte on guztioi. Orain, parte hartzaile guztiak hurbildu daitezela eta familia argazki bat aterako dugu danok batera produktu guztie aurrean ditugula. Eskerrik asko danori.